eskatzea da. Gainera oso hizkuntzi dira, neologismo bat batzu. Neologismo. Neologismo esan duzu. Bai, Neologismo esan behar da, neologismo, neologismo. Bueno, nik neologismo esan dezaket inolako arazo nio, bueno, generalean ondo esaten du. Generalean ondo esaten du. Eta jendea, bueno, jendea perean egiten du tragedia bat. Tragedia. Tragedia. Ba ez dela inkomplikatu bat, logika biziko bat eta... Logika bai, kaino! Esa zerren, genio bizikoan, Genio! Gauza genetikoa da. Patxo, genetikoa. Patxo, grekeratik datozen hitzak dira kontrolatu. Bueno, bosta jola niri, Grecia edo Egipto. Egipto, eta ez moztu, ez joan tangente. Tangentik! Eta ez horirik, ez dela laringitis bat harrapatuko duzu. Edo angina. Ignacia. Hartu aidearen oxigenoa eta nitrogenoa. Ni ere asko agitatzen nintzen. Zagitarioa naiz bakizu. Eta kriston lumbalgiak dituen. Eta oso digestio txarrak. Baina, estrategia aldatu nuen. Vegetariano egin nintzen. Erregimenean hasi. Eta magia. Magia potagia.